Beno, zuen zalantzak ikusita, 31. ariketa ere, ebatziko dizuet, bai? Eta ariketak honakoa dio. Kalkulatu, 2 metroko esola batek, 1,5 metroko itzala sortzen duen momentu berean, 36 metroko itzala sortzen duen eraikin baten altuera. Bale. Guazen, egoera hau irudikatzera, hobeto ulertzeko eta irudi horretan ditugun datuak kokatuko ditugu. Bale. Itzalaren inguruan hitz egiten dugunez, nonbaiten edukiko dugu gure eguzkia, bai? Eta eguzki horrek bidaltzen dituen izpiak, bai? Esango liateke, adibidez, hauxe, ikusten duzuen moduan, eguzkitik etortzen diren izpi guztiak paraleloak dira, bai? Bale, gora bera, holako zer izango litzateke, bai? Bale. Orduan, momentu honetan zati gute, daukagula 2 metroko esola da baia bat, bai? 2 metroko esola eukiko genukela, marraztuko dut gorriz, bai? Hemen eukiko dugu gure esi bat, bai? 2 metrokoa, 2 metroko altuera duena. Bueno, gutxo gora bera, imaginatu, hause dela gure esia, gorriz margotutako hause. Bai? Bale. Eta honek sortzen duen itzala, bueno, marraztuko dut lurra, lehen bizi, hau lurra litzateke, bai? Bale. Hau da gure lurra, bai? Bizkaitzu luzetukut. Bale. 2 metroko esola honek sortzen duela 1,5 metroko itzala, orduan. Altuera hau izango lirateke 2 metro, eta momentu honetan sortzen duen itzala hause, lurrean sortzen den itzala, 1,5 metro lirateke. 1,5 metro itzala. Bale. Eta momentu honetan bertan, edukiko genuk ere eraikin bat, urdinez marraztuko dugun hau, adibidez, demagun holako zer, hauze izango litzateke gure eraikina, bai? Bale. Eta momentu honetan, esaten digute, eraikin honek, bai, sortzen duela 36 metroko itzala. Alegia, izpiak luzatuta, sortzen duen itzala, hauze litzateke. Kasu honetan, itzal honek esaten digute 36 metro lituzkela, datua jarriko dugu. Eta eskatzen digutena da gure eraikin honen altuera, bai? Orduan, eskatzen digutena da hauxe. Eraikin honek duen altuera, bai? Hemendik lurrera, bai? Altuera hauxe, urdinez H hori, bai? Bale. Orduan, konturatzen pasarete, eguzki izpiek angelu berdinarekin jotzen dutenez, angelu urdin hau eta gorri hau berdina dira. Bai, beraz, hemen sortzen zaizkigun hiruki gorria hause eta beste hiruki hause, angelu guztiak berdina dituztenez, triangelu antzekoak lirateke. Beraz, beraien neurriak proportzionalak izan beharko lirateke edo antzekotasun arrazoia errespetatu beharko lukete, bai? Bale. Orduan, antzekotasun arrazoiak ditugun datu guztiekin erlazioan jarriko ditugu, hau da, gure esola gorriaren altuera bi zati sortzen duen itzala 1,5 izan beharko litzateke gure eraikinaren altuera H zati sortzen duen itzala. Kasu honetan, 36. Bai, eta hemendik besterik gabe egin beharko genukena da H hori askatu, bai? Eta H askatuz hause geratuko litzaiguke, bai? 2,36 zati 1,5. Eta hause ebatzita emango liguke 48 metro. Hau da, gure eraikinaren altuera 48 metrokoa litzateke.